2011 urtean udaletzera sartu ginenean 5 milioi eurotako aurrekontu irreal bategaz aurkitu ginen. Zergaiti irreala? Ba, kalkulatu gendu zen gastuek sarrerak 3,5 milioikoak zirelako. Orduan, ba, 6 hilabetetan saiatu ginen 3,5 milioiko gastuek aukitera. Orduan, azken finean urtea bukatu gendun parrean. 2012 urtean, gure aurrekontuak egin gendu zenean, egin gendun izan zen, gastu bakoitzaren optimizazioa. Leumako udalean badauz gastuen optimizazioan inguruen berbait ondogunean badauz adibide oso argiek, ez? Adibidez 2011 urteko aurrekontuetan aurreko udal taldeak baukon holango partida bat gastu protokoloretako eta urtero san ba 40-50 mila euro inguruko partidak ziren, ez? Eta bueno, ba partida horretatik diru hori erabiltzen san ba baskarietarako eta bueno, ba holango gauzek ordainduteko, ez? Eta gaur egun guk lehengo gauzeak kendu genduna hori izan san, ez? Guk ez dekogu ez dugu ordaintzen ez baskaririk, ez dekogu holango diru kopururik horretan erabilteko, ez dugu uste udal batek horretan gastatu behar dauenik. Puroak, 706 euro. Pernilek, 2400 euro. Afari bat, 1800 euro. Hiru hilabeteteko baskariak, 828 euro. Afari bat, 1200 euro. Guzti honen aurre justifikazioa da herrian onura bilatuten daurela. Eta guk uste dugu hauren onura bilatu guri zein daurela. Herriari onura emoteko beste bide batzuk dauz. Eta ez, baskariak, afariak eta puroak. Hau urtean imaginau partida bat bada 50.000 eurokoa, 50.000 euro baskarietan edo obsekietan edo puruetan erabilidan diru bat da, eta 50.000 eurogaz, ba, dekozu eskolako jolasgune barria ipinita adibidez. Engenduna zinegotzien moten jakien diru kopuruen hori jaitzi izan, talde politikoari emoten jakien diru kopurua bebai jaitzi izan, ulertuten gendulako, ba, diru kopuru horrek itzelak zirela. Eta alkatearen soldata bebai bajatu zan, eta bueno, uste duguleko diru publikoa gaz herriari zerbitzu bat egon behar jakola. Hartu gindun partidaz partida, diru kopuru guztia eta zan gendun. Bueno, zenbat gastatu gendun 2011 urtean? Ba, 2012 urtean saiatuko gara gastu hori murrizten, baina zerbitzuaren kalitatea mantentzen edo igotzen. Orduan, 2012 urtean hori lortu gendun eta 2013 urtean hori hobetzen joango gara. Orduan, adibide gisa, telefono gastuetan aurten 6.000 euroko aurrezpena egingo dugu. Edo seguroetan, ba, 160 murriztuko dugu gastua. Orduan, ikusten da, partidaz partida, aztertu ezkero eta gastu optimizatu ezkero, gure proiektuetarako diru gehiago aukingo dugula. Esan beharra dau, bueno, ba, aurrekontu batzuk direla udaletxeak dekon eta tresnarik garrantzitsuenetariko bat, ez? Horri islatuten dalako azkenean urte horretan aurrera eroango duzu zen proiektu desberdinek. Uste gendun herrieri eta herritar guztiei azaldu behar jakiela aurrekontu batzuk zelan funtzionetan daurien. Eta udalera diru sarrerak nondik dato zen, zelan gastetan dan, bueno, apur bat azaldu behar zela hain gauze ez ezagun, ez, herritarrentzat. Eta orduen hasi ginen, ba, lehengo herri batzar bat antolatuten, apur bet, helburu moduen aurrekontuen apurtxu bet ezagutza hori zabalduteko. Eta behin hori pausu hori emonda, ja aurrekontu parte hartzailean prozesuegaz beragaz hasi ginen. Gutzako oso positiboa izin zen prozesue bera, eta horregaitik aurten behar errepikatu dugu. Bertan prozesuen 400 pertsona inguru batu gintzesan, ikusite gainera herri txiki bat garela, bueno, 3500 biztanleko herri bat garela, eta bueno, orduan ikusi izan benetan jenteak gogoa eta implikazioa baukola, ba, eta zerrezan abe bai, ez? Baukola. Eta gutxako prozesu oso interesante bat izin zen, eta gainera
bertan informazio asko lortu gendun. Informazio hori gutxako oso aberasgarri da gero egunerokotasunean, ba, defizientzia horrek ba, konpontan joan aliziteko. Ni pentsa dut herritarren moduen isinde ez oso aberasgarrie, alde batetik lemoan inoz estalako olango auzo batzar formatorikin zertarako bez, eta gitxi hauganera aurrekontuen moduko gauze baterako. Orduen herritar moduen alde batetik eskertutekoa da ekimena bera martxan ipintea udaletxetik, eta beste alde batetik uste dut ekimena bera be nahiko ondo planifikute ondala. Orduan, pentsau gendun, lau esparru desberdinetan aurrekontu parte hartzaile hauek zabaldutea, ezta? Alde batetik gazteriagaz batzar bat aukitea, hirugarren adinagaz batzar bat aukitea, elkarteakaz batzar bat aukitea eta merkatarikaz batzar bat aukitea. Horren guztien helburu izin zen, ba, auzo batzar horretan lortzen ez genduen informazioa, batzar sektorial horretan lortzea. Eta azken baten, ba, bueno, ikusten zen jenteak gogoagaz eta jenteak gogotzu berbaiteko, ez? Hori nitzako igual da sintoma bat, ba, oin arte, ekineste horien aukera bat, jenteari ipini eskero bere eskuetan aukera hori, ba, eskertuten dauela, eta neurri handi baten aprobetxetan duela. 2013 urteko aurrekontuak diseinatu dugu, eta bueno, horre ikusita zelango egoera ekonomikoan aurkituten garen, eta udalak zelango zailtasunak deko zan, diru sarrerak eukiteko orduan, ba, apur bat egin duguna edo alegindu garena egiten da gastuaren optimizazio bat. Apur bat egondan gastu superfluo hori apurtxu bat alegindu bajatuten, jarraitu zerbitzu ona emoten eta kalitatezko zerbitzu bat emoten, baina beti be presioa begitute eta gastua murriztuten, diru eukin alizeteko benetan sinisten dugun proiektu horrek aurrera atarateko.